Gaurkoan Alberto Puerto dugu gurekin eta datozen minutuetan Irungo alarde publikoa hitz egingo dugu eta pixka bat elkarrizketarekin hasteko konta iguzu Alberto, nola hasi zinen zu alarde publikoan desfilatzen? Kaixo, hasi nintzen duela ja 25 urte. Laurogeita hamaseian ni publikoan nengoen, Espaloian, alardeko ikusteko prest, eta han gertatu zena, niretzat hunkigarria izan zen, eta erabaki hartu nuen parte hartzeko eta datorren urterako desfilatzen hasi nintzen. Horixe da, 25 urte pasa dira, ez dakit aldaketa handirik nabaritu duzun urte hauetan? Bai, aldaketa asko. Pasa dugu etapa diferenteak, izan dira, urte batzu alarde ofiziala izan garela, gero konpainia bat osatu garela, eta oraingoan alardea, erabat antolatzen dugula, ez? Horixe da, postu desberdinetatik igaro zara, eta hori, adibidez, Santiago konpainiako teniente izan zara, zer esan nahi du kargu horrek? Ardura handia, batez ere, zuen adizkeek konfiantza jarri dutela zuregan, eta, pozik ere, zeren, da pixkat pertsonalki, ez da arroa sentitzea, baina, zeo zer, antzekoa bai. Horixe da, nolabaiteko ardura da, ez dakit, jendearen normalean Sant Martzialak ekainean hasten dira, ekaina amaieran, zuretzat, karguri izan da, ez dakit, pixkat lehenago, gaia lantzen hasten zareten, edo gauzak prestatzen. Ez, urte osoan lan egiten dugu, gustora hori bai, baina beti, hobetzen edo, ze egin dezakegun pensatzen, eta bilerak egiten ditugu urte osoan. Zeintzuk dira, aurretik hartu behar diren erabakiak edo kontutan hartzen dituzen gauzak. Esan duzu urte osoan zehar lan egiten duzula, eta pixkak, igual jendeak ezagutzen ez dituen gauza horiek zeintzuk diren. Bai, batez ere egiten duguna da alarde bukatu bezain laster bilera bat egin, aber ze gauzak hobetu daitezke, ze gauzak ez dira nahi genuen bezala atera, eta ze egin dezakegu hori konpontzeko, esan nuen bezala. Aurrek urtean ez genuen alarderik izan, aurten berdin gertatuko da, erabaki komplikatua imaginatzen dut, ez? Deno dakigu ze egoeran gauden, baina lehentasuna da osasuna, deno daukagu gure inguruan, norbait gaizki pasa duela edo pasa ez duela, eta datorren urtean beste urte bat izango da eta ja aukera izango dugu. Azaldu duzun moduan, ardura handia da, ez, antolakuntza horren parte izatea, ez dakit ardura horrek benetan festaz disfrutatzeko aukerarik ematen dizu. Bai, erabat, ez dago inolako arazorik, beti oso giro onan egiten dugu, eta, niretzat esan duen bezala, pozik nago nire postuan, eta datorren urtean edo bi urtetan beste bat hartzen badut erreleboa, arazorik gabe, eskopeta hartuko dut berriro, eta listo. Hori da, azkenean ez dakit jendeak jaigiro horretan, benetan erantzukizuna duzuen horiei entzuten dizuen, edo benetan zuen aholkuak edo... Bai, nahiko... Bai, agian arratsaldez pizkat komplikatuagoa, baina, esan nuen bezala giro honez beti eta ez dago inolako arazorik. Aurten ez dugu alarderik izango, baina ez dakitia da, hurrengo alardea prestatzeko, hor lanean zabiltzaten edo gauzak antolatzen hasiak zareten. Bai, egiten dugu, esan nuen bezala, hilabetero edo bilerak, alardaren juntaren bilerak, eta pentsatzen, ze berriketak egin behar diren, edo nola landuko dugu, datorren alardea, jakina.
Horixe da, ikusi dugu gure bizitzetan zehar, azken urtean zehar, moldaketak egon direla, ez gauzak egokitu dira, azkenean alardeak jende asko mugitzen du, bai partekide edo publikoaren aldetik. Ez dakit, klaro, alardea egokitzea eta modu desberdin batean egitea planteatzen duzuen pandemiaren neurri hauetara egokitzeko. Bueno, egia esan, hori ez da gurepean, ez? Moldatuko gea, baina nik itxaropena daukat, datorren urtean normaltasunez ospatuko dela alardea. Eta etenaldi honek alardearen antolaketan, alardea egiteko moduan nolabaiteko eraginik izango duela uste duzu, edo ez gertatuko bezala izango da? Ez dut uste, kontaktua mantentzen dugu, pizkat geunden ze gertatuko zen bakunen kanpainarekin eta hori, azkenean beti beste herri askotan egiten den bezala, jaiak bertan bera geratu dira, eta gu haie bezala. Primeran, Alberto, eta elkarrizketarekin amaitzeko konta iguzu. Zer esan nahi dute zuretzat Irungo San Pedro eta San Martzial jaiek, nola bizitzen dituzen? Hombre, ni urte osoan nago zain, eta asko disfrutatzen ditut, eta niretzat oso importantea dira. Primeran, Alberto, hitz hauekin geldituko gara, eskerrik asko gure galderoak erantzea. Eskerrik asko zuei, konbida penak.